Zein dira zuen iritziz hauteskunde hauetako puntu beroak? Bereziki behar bat herrialdeka errespetatuz eta Lapurditik hasita. Sekulan ez dela hauteskunde hauetan bezain bat zerrenda abertzale aurkeztu. Uste dut milaz goitiko herrietan, badirela 50 ez goiti zerrenda abertzale eta hori behin ere ez da izan. Zerrenda abertzalea deitzen dut, zerrenda burua abertzalea delarik, baina gehienak dakizuen bezala, zerrenda idekiak baitira. Bistan dena, hauteskunde horietan, hemengo herriek eta hemengo herriko etxek dutela garrantzirik handiena bat ere mesprezatu gabe, barnekaldeko herrikipiagoak. Importanteena, horietan denetan, bai ona. Belaunaldi berri bat sartuko da, Baiona bakarrik Baionako hiria aipatzeko, lehia da, frantses ezker, hala, eskuinaren artean, nola partekatuko den boterea. Norena izanen den, elkargoa, izaiten alda ere sozialista bati, behar ba. Eta bigarrenik, bertzaleen ikuspundu batetik, lehian dago, zerbait biziki importanta da, elduden taldea nola egituratuko du bere lujaldea eta sozialistek erran dute argita garbi nahi dutera zeinankz eskualdea lotu eta jorrek erran nahi du akabo Euskal instituzione bat entzatzen hortik entzina biziki zaira izango da Euskal instituzione bat osatzea hori hiru provintzi historikoekin zeren hori, landesetako parte bat balin bada, oztopo, zinez oztopo handia izan. Datu azpimarragarri bezala, agertzen bere Jean-Claude Iriart abertzaleak, eguneko bederatzi, lortuko lukela. Horrek, nolabait, gakoa ere emaiten du bigarren itzuliari begira. Gakoa, nik errango nuke abertzaleak baino gehiago, lehen biak arribatuko direnak izan dute gako hori zen. Eieri da, beren eskaintza egitea eta erraitea argi, zer nahi duten egin eta zer ez, eta eieri da, bohta irekitzea, abertzaleak sar dezaten gero. Argia da, Jean-Claude Iriartek errandu argi eta garbi, bere kampainan, bere xedea da, parte hartzea gehiengo batean. Jadanik nik azpimarran ezake, inkesten arabera, eberu ikerketen arabera, eta behar da hor xifre horrik behar dute konfirmatu, helduen iandian. Abertzaleek goiti eginen dutela hemen Baiunan. Unarriko aldean zazpi egin zuten, zazpi gakotx zazpi egin zuten. Eta orain bederatzi edo olako zerbait hitzen maiten zaie. Gero hamar egiten balima dute, eta gizuen bezala, beraz, biherren itzulian hor izaiten ahalko dira, egiten ahalko dira. Eta agian hori gertatuko da, zenta negoziatzekotan ere, beti indar gehiago duzu, baduzularik bomba atomikoa, eta bomba atomikoa hori da, biherren itzulian, ez balimada konpunk etarik egiten edo zein egin, bigarren itzulian horri gonen gira. Ez dakit inkestek horretarazi duzu herenka banatzen dutela bertzalearen hauteslegua, agian ez da olakorik gertatuko, eta agazoin nuen gatik, etxeto ezartzen balima da hor, eta etxeto denen kontra da, kontra da lugalde kolektibitatearen kontra da, universitatearen kontra da, nola ez hizkuntzaren ofizialtasunaren kontra da, eta Bixentek horretarazi duena, ikusten dute hemen lugalde kolektibitate bat ikusten malima da egun batez edo agertzen malima da egun batez, nahi dute landesetako hegoalde hori sartu. Datuen arabera, erigin burua, eguneko 25-etik hurbil ikusten dute. Horrek suposatuko luke ere, nolabait iraultza txipi bat Donibane Lohizunen eta herri elkargoan ere bai, nola aztertzen duzu elementu hori. Donibane kasua aipatzeko, egia da baduzu masa kritiko bat, ez dakit zuzen, ogoi, eta bost inguruan, masa horretara arribatzen zirearik, baduzu potentziala erri bat kudeatzeko Doni Bandaren lehia argia da bigarrenak izaitea hauteskunde horietan eta opozizioaren lehenak beraz, eldu diren bozeri buruz eien inguruan opozizioa antolatzeko eta herriko etxa hartzeko eta herri hori kudeatzeko. Jaukiz, egoa deguntz, galditzen zauku endaia. Ni hortazio egonago, Euskal Herria bai, gara nahi baita Iker Elizaldek zuzentzen duen
zerrenda, zerrenda irekia, hor ere, horrek ere gora eginen duela. Eta beraz, hor ere, gakoa hor izanen da, gero, norekin negoziatu. Hori nahiarek ikusiko dute, nahiak abertzala ikusiko. Bazenuen ere miarritzeko? Aba, miarritzeko kasua, hor nik deitoratzen dut, eta zori gaitzez abertzalen autu hori, ez dut uste egokia izan denik. Beraz, hautatu dute benakekin ibiltzea lehenbiziko itzulitik, harekin baitea lehenbiziko itzulitik, eta hor uste dut akatsa handia dela, hutsa handia dela hori. Desagertu dira, referentzik izan. Hara, jadani, kampainan, ja desagertu dira. Berba, Pantxika, Basena Ferrora hurbildu beharko gira, eta zein dira foko nagusiak, leia nagusiak Basena Barran zure ustez? Fokus bat egin behar bali madan, agian Donibane Garazia ipa dezakegu, zenta aspaldidanik ez baitira bizerrenda izan, eta hor, Alfuntxo Idiar horreik hau zapezaren parean, baita gazte bat, gazte belaunaldi bat, bestean Bixentek aipatzen zuen belaunaldi gazteak agertuko direla hauteskunde hauetan, hainbat erritan Basena Ferroan hasteko, emazte guti, hemen ere emazte bakarra naiz, baina emazte guti, eta gutiago agian, naiz parekotasuna bermatu behar zen. Baina Donibane Garaziko herrian, Xabilarrek muntatu duen lista, ez da abertzale bezala agertzen, baina abertzale, ekologista, herriaren alde ari diren herritarrak bildu ditu bere zerrendan. Baigurin, agian berze mentura bat bada, momentuan hor hauzapez den Lambertian aspaldian hor da, ezagutzen ditugu bere egiteko moldeak, kontseilari nagusi da ere, badakigu ere azken egun hauetan nolako programa eta nolako egitatuak dituen erritaren ganat joanez, eta bereziki persona xaharren ganat joanez, boz bilketan. Hor bada beste dinamika bat, aspaldian bidean dena, eta hor ere abertzaleak lista ireki batean dira. Beraz hor agian beste alderat joan litaike. Baina badirudi, orain goan sozialistek doi bat gehiago pusatuko dutela. Horrek albideratzen ote du abertzaleekin tratu egitea edo ezinezkoa bihurtzen du, nola ikusten duzu? Bada beste estrategi bat abertzalean artean, erraiten duena, barnetik aldatzen aldela ere PSaren estrategia. Eta diakina da, sozialisten barnean, Silvian Aroen kasua eman duzu, badirela, batzuk kutsu euskal tzale bat badutenak, orduan batzuek pario hori egiten dute, eta angeluko kasua hartzeko adibidez, harrigarria da nolaz sei urtez angeluko abertzaleek diakobinenen artean zeundenak, jarrera aldatu dute, adibidez, hartu dute ikastorako lehendakaria, beren zerrendan, hartu dituzte bizpairu baita bake prozesua sustengatzeko. Bake prozesua sustengatzen dute, sartu dira hori afera euskaldunetan, aldatu gabe beren buruak, baduzu beti mondorze bat, espilondo bat, diende horiek hor barne dira, baina diakin izan dute beren diakere aldatu, zendako ere, zeren parean baduzu ere, hemen angelu zerrenda bat, eta horrek bere pizua izan du, naiz eta ez biziki handi, 6, 7, 8 gako bat izaiten alda. Horban, nire ideiari berriz lotzeko, bada idei hori batzuentzat, berean, abertzare batzuentzat, sozialistek berean jarrera aldatzen aldutenak. Biarritzen, biarritze bokale bezala geldituko da, biarritze da, la principote honako, gisaguziz nahi dutenak da sosa eskuratu, pixka bat Inglaterrak egiten duen bezala Europarekin, eta albezain gauza guti delegatu kultura ez, zeren eiek berean ganatzen dute kultura guziak. Koste dut, sozialistak alda daitezkeela, kanbia daitezkeela, eta kanbiatzen ari direla, baina ez bat ere Bixentek egiten duen sentzu hortarat. Nik uste dut hemen izan dela, orain dela, hori bat urte, sozialisten barnean edo eztabaida bat, eta hor, baziren bi korrente eganezake. Bat, hain bat, euskaltasunaren eta euskal nortasunaren eta pixka bat arazo horietaz denetaz pixka bat grinatuagok zirenak, edo bazuten halako joeratxo bat pixka bat horren alde. Eta ze gertatu zen, eta besteak, beraz, jakobinistak eta ahont horien kontrakoak, eta ze gertatu da, zoin da nahusitu, zoinek du hartu gaina hoitan denetan, eta jakobinistek, besteak kasik desagertu dira, badira egia da, epifenomeno batzu, alo bezala, baina zon bat holako,
biziki guti. Besteak denak dira, hemen Landesetako Emanueli eta Paueko, ba Paue, ez dakit agian ez da janere kokatuko, Mugenzeko Abiben aldeko joera hori, hori da nagusitua. Ez da besterik gertatu, eta oen ikusten dena, ikusten delarik, nola falu legea berriz piztu duten, ikastolen hedapena ostopatzeko, trabatzeko sozialistek, hala ez, sozialistek hori, sozialistek. Eta ikusten delarik zein den joera nagusia kolektibitatearen alde kontsentsu zortan agertu, kontra agertu direnetan bakarrak direla hemen etxeto, berge, delako eskualdeko Akitaniako kontsilari hori eta guzti. Nik ez dut ikusten hor mentura handirik edo gero handirik nortasunaren alde, gure nortasunaren alde, kolektibitatearen alde edo zerbait egin dezakegunik horiek ilan. Gero, egin nahi nuke beste gauza bat, da, lehenizik aldikot, herri elkargo horietan demokrazia pixka bat sartuko dela. Erren nahi baita hori hegoaldeko gure ikusleek eta entzuleek ez dakikete, oain arte bakarrik herrietako kontseiluek zituzten bere delegatuak igortzen herri elkargorat. Orain aldiz, datorren igandean eta onduko igandean, baina gehienak datorren igandean hautatuak izanen dira. Erren nahi baita herritarrek hautatuko dituztela. Hor badira leia desberdinak, herri elkargo desberdinak, baina bada ere pausatzen da, Baxina Barre herri elkargo baten biltzeko xedea, eta bertzalde batetik bada ere, superfetak edo prefetak agindu duena, hor eskot berri bat osatzeko, urtarrilerako, Xiberua eta Baxina Barre biltzen. Hori guztia ere, hor jokatzen da, hau da, eskema bat osatzen da, nola bait, instituziorik ez delarik osatu eta bozkatu behar da, doi bat egitxuan. Nola ikusten duzuzuk? Nik ikusten dutana da estatutu berezi bat luken lurralde elkargoa urruntzen ari dela, edo horrek porrot egin duela. Naiz baterak egun hauetan egin azterketa eta emaitzak horren alde joan, iruditzen zat, hiri eta kostalde guziak duen pizu handi horrekin, barne kaldea gero eta antziagoa dela, pobreagoa izanen dela, eta ez dakit zer pizu kanen duen horrek geroan, gero urbilean. Akba edo Aturri Euskal Kostaldeko hiri elkargo horrek ere, nolabait boterea handitu nahi du, beste sortuko den egitura hori herri elkargo guztiak biltzeari begira, bere eragina handitu nahi du. Ikusten dugularik Baxina Barreko egitura hori, ez zote du justu egiten kontra, da, lurralde elkargoaren xedean zen oreka, barnekalde kostalde oreka hori, hera bat hausten eta ezinezko bihurtzen. Hori autetxeak ikusi behar dute, eukaren duten... Bada indar harreman bat, gisa guziz, aberastasun ekonomikoa hor da, akba edo kostaldean, badute barnekaldean aberastasun bakar bat, da lurra. Eta lehia horretan izan da, lurra, ura, rekurtso naturalak, horren inguruan eginen, nazen datko akbak nahi du edatu, nahi du eranditu, ez aplazer egiteko edo laguntzeko ondoko herriak, behar dutokia, bere ondakinak emaiteko, parkinak emaiteko, autobusak, etxe bizitza sozialak, jende ibiltaria, eta horako zera, eta ez du tokirik. Eta barnekaldeko herriak badute tokio. Orduan izan da horako indar harreman bat horren inguruan, gero hiri elkargoak ezagin nora joanen den, aipatu duzu Baxina Farroa, xibe bat hori, baina guk egin ditugun erreportaietan, kampaina horretan, usapez hainitzek, erreiten dute, azken bozak direla, horrela antolatzen direnak, eldu direnak, hiri elkargo inguruan eginen direnak.